denek badakigu Frontexek kanporak eta ilegalak egiten dituela, denek dakigu Frontexek giza eskubideak urratzen dituela, bainan ez da sekulan gai hori jojatu nunbait justiziaren arglotik. Orduan bi paper gabe horiek bizitutakoa ba, ikertuko da, Frontexeko agenteak bortizki inguratu, lapurtu, bahitu eta atxilotu zituztela. Taldean behitz itxasora bota, zolako motorerik gabeko itxasuntzik ipi batean, hori da haiek bizitu duten trauma.